Kaixo kuadrilla, gure zirkuito simplea egiten hasiko gara. Horretarako, hurrengo materialak behar dituzue. Lehenengo eta behin, petaka pilatxo bat, gero, bombilla bat, bombillaren oinarria ere beharko duzue, eta kable zati handi bat. Lehenengo eta behin zer egingo dugu. Kable zati handia hartu egingo dugu, eta moztuko dugu. Lehenengo eta behin kable zati bat moztuko dugu. Eta saiatuko gara barruan dagoen metala ateratzen. Horretarako artaziak hartuko ditugu eta saiatuko gara kanpoko plastikoa mozten. Barruko metala moztu gabe. Saiatuko gara mozten eta kontu handiz moztuta dagoenean saiatuko gara zati hori kentzen. Berdina egingo dugu bestaldean. Kontu handiz artaziak hartuko ditugu eta kanpoko plastikoa kentzen saiatuko gara. Barruko metala azalean gelditzeko. Eta gure zirkuitoaren kablea prest egongo da. Hau berriro egingo dugu beste kable batekin guztira bi kable izateko. Behin bi kableak izan da, saiatuko gara kobre zati bat pilaren eta petakaren alde positiboan edo negatiboan kiribiltzen. Saiatuko gara ondo kiribiltzen eta bestaldea jarriko dugu bombillan. Horretarako bombilla eta bere oinarria batuko ditugu. Ondo batu kontuz. Eta alde batean jarriko du. Saiatu ondo kiribiltzen. Eta ondo lotzen metalari. Beste kablea hartuko dugu, baina orain erdigunean ateratzen den lokailu horretan sartuko dugu, solotxo horretan sartuko dugu. Behar bada zuen bombilla torloju bat izango du azpikaldean eta ez du izango halako irteera, baina torlojuan jarri beharko duzue. Saiatu ondo kiribiltzen, kontu handiz. Eman hiruzpalau buelta, ondo lotu arte, eta gure zirkuitoa iaia preste egongo da. Bakarrik orain falta zaigu beste kable punta pilari lotzea. Eta ikusiko dugu nola behin lotuta bombilla piztu egingo da. Ta kentzen dugunean eta zirkuitoa berriro irekitzen dugunean, amatatu egiten da. Eta berriro zirkuitoa ixten dugunean, piztu egiten da. Eta horrela, gure zirkuito simplea eginda izango du. Beno, kuadrilla, horrela, lortu egin dugu gure zirkuitoa egitea bombilla batekin. Egon adi, saiatu etxean egiten, eta hurrengo bideotutorialean ikusiko duzuen nola zirkuito konplexu bat eta makina konplexu bat egin dezakegun. Ekin lanari!